63koak 50 urte betetzen ditugun 2013 urte honetan, natorkizue kapritxozko proposamen honekin. Bai, ikusentzunezko honen jatorrizko arrazoiak aipatzerakoan, batetik burugogorkeria eta bestetik beharra aipatuko nituzke. Ikastolari, 63koei, eta ze Kristo, neure buruari ere oparitxoa egin nahi nielako. Eta bestetik, sortzaile, bultzatzaile eta aitzindari izan ziren gure gurasoei, merezitako errekonozimentua egin nahi nielako. Oain, netzako lasaitasun bat izan da. Nik usteet, neuzkan pentsamentuk kumplitu dira. Ikastolak ezi egin hau, hazi egin hau, pertsona bezala ekarpen handia izan da nire bizitzan. Baina nik indeun lanangatik eta ikusi ze martxa eman don ikastolak batera, oso pozik jartzen dago. Ikastolari gabe, enitzateke izango naizena. Garren hamarkadako bitarteko teknikoak gaur egungoekin alderatuz zerikusirik ez zuten bezala, egoera politikoa kontestua ere bestelakoa zen. Frankismo urtean barnean bizi ginen, launa biltze ginen, hoitzen debekatua, biltze ginen, bat itzein da bestia itzein, da esaten genuen hemen ikastola bat herriotan behar litzake euskera bestela martxa txarra, zemakik eta arekin pixka binipin laundu ingo genduke, atzea binipin ez genduke ingo. Ikastola berez gerra baino lehen bazan, zen nire aitare txikia zanian ibilizan ikastola hortan. Ikastola hon bazan bai, ni ikastola ibili nintzen, guraso batzuk esate zizuen. Nik usten dut berreskuratu intzutela aurrekoek sortutako zerbait. Arrisiko bat zen, gure semeak zian, baina olare apustu bat egin genuen nik uste orduko gurasoak aurrea ateratzeko. Guraso horien artean, igual, ez dakit, klase sozioekonomiko aldetik, igual jende desberdina zegoen, baina bazuen konpromesu bat, herriaren ganako konpromesu bat ere, hizkuntzaren ganako konpromesu bat, eta nik uste hori badala ardatz bat mantendu dana urteetan zehar, baina batez ere lehenengo erabakian. Handikan, urte batzutago handikan, kalen esatezen, mirentzu, zu bakizu zaiza egiten zure semeakin, eta bai, ikastola eman, baina zu badakizu ez dela legala. Bueno, berdin zait. Aurretikan ikastola sortu, baina aurretikan kezkatutan neoen, zati ondo ezagutzen ditulako, hemen ze posibilitateak genduzten goeumentzako. Monjak o beste nazionalak. Eta hori ez bat eta ez beste ez nitun ikusi nahi. Kuadrilla biltze ginen, esan du, hasi mehe honekin. Gara hasi ginen. Manolo Ugarte eta Juan Garmendia Larrañaga eta Antonio María Labayen, Viviano Larramendi, Fede Zabala, Jose Manuel Atxaga, Asentxo Ondarzabal, Jose Txoria, Edurne Ormazabal, Mirentxo Imaz, Jose León Iriarte, Ramón Laborde, hoie denak sekulako ilusioa zeukatela konturatu nintzen eta hortxe murgildu ginen. Gainak, jakine gainean genden, ikastola sortu zen bezala garaiaitan eta kondizioietan, izan behar gendula onenak izan behar gendu, begi asko zeuden gure begira. Orduan, ni badakit sortzaileak jarri zuela, uste 25.000 pesta edo bakoetza, eta egin zian obrak osetxuriak egintiko zituen, pensatzen dut nik. Baina 5.000 euroitatik gero 3.000 pesta, itzuli atzea bueltatu zizkiuten. Nik jarriko izut bizitza bat ondo, modernoa, zutzako. Eta zuk emango izu gainantzekoa nik esaten deten denboraino. Eta orduan jarri zen txaleta, majoa, barreun zeukan bere patilloa, kanpon ere bai, eta, ondo, oso goxoa zan umentzako. Ginen familia handi bat bezala, ze denok
gutxi gora bera elkarrekin geunden, 62koak hasiera txortan egon ginen aparte, baina karo, hain gutxi ginen, gero 63koekin batea, eta gela handi batian. Ikastola niretza da, nire haurtzaroa, nire sozializazioaren hasera, nire lehenengo lagunak, nire orduko eta oraingo lagunak, azkenean betiko lagunak izan diren batzuk. Nik uste etor, lehenengo problema izan zela Begoña eta Jose Txuri eta bitenan, bilatu irakaslek, euskaraz zekitenak, erakusteko modun, eta hor izan zen, klaro, batzuk tituluik ez dukaten, baina atera zuen gero, per Universidad Distantzia edo Bergaran da hola juntzen ateratzen. Hasi ginen 3. Maricruz Ugarte, musikako irakaslea, artista bat, Belen Carrera, baita ere, behar ere irakaslea izan zen lehen patinetako ikastetxean, eta 3 hasi ginen. Haie behaiak ere berria ziren, eta gu bezala ere bai, eta orduan nahi eta nahi ez, gurasokin harremana oso estua ziren. Naiz klasea zuzenen eman gabe, jende asko lagundu zigun, adibidez Margarita Irazustak, nire irakasle izandakoak, Milagritos Larrañagak. Begoña erratezan gure andereño, euskalduna, ikastolaren nolabait espiritua ordezkatzen duen personetako bat, ez? Goatzen naiz, Ramaiana irakurtze zigun eta negarra teatze zitzaion. Eta ni emozionatu iten nintzen behakin. Tratatze zigula bere umeak izango ginake bezala. Lehenengo urte horietan beti garrantzitsua da balako jarrera oso umekiko, jarrera oso sensible izatea. Eta nik uste dut hortan behintzat Begoña Arrate oso ona izan zela. Baina baita ere bazekin zorrotza izaten. Nik uste dut lehenengo penkoa beak jarri ziala merezita. Erakutsi ziguna oinarrizko irakaskuntza eman ziguna, baino abestiekin, jolasekin, beti zeukan irrifarrea ahoan. Orduan etzinean konturatzen, ez da, baino behar bada, pixkat, erdi klandestinitate hortan nola geunden, beti haren aurpegi izaten zen, segun eta noiz etortzen zen, eta zein eta etortzen zen nola egon behar gendun, eta... Poza transmititzen zula, ez dakit ez inoiz gogoratu hola, ez dakit, aurpegi zorrotz edo ez dakit, autoritario batekin nolabait esan da, ez da, aginduak ematen edo bronka botatzen, edo beti, bueno, bere irudia buruan dokatena oso irudia atsegina da. Emakume berezia, pixkatola oso sinsorga pixkat igualtzen, baina, bastante ondo. Talde oso ona, berezia, sekulako gozamena izan zen, talde horri erakutsi ahal izatea. Zulinetan nik hemen matrikulatuta frantzesetan. Orduan, ikastola irik izanean, aitatxok frantzesetatik ikastolara ekarri zigun. Eta gaina izan ginen lehenengo 2 matrikulatuak eta Edurne 3. Hala da bai, 1977 urtean, txaleta bezala ezautzen dugun eraikin honetan, 70 ume mukitxuk Laskorain ikastolako lehen pausoak eman genituen. Baina nolakoak izan ziren hemen bizitako uneak? Ume asko negarrez eta... Jose Mari Ondorza biok negarrez egon ginela, ez dakitzen baden bo. Baina normala, eskola batian ume txiki ikasten dianean, beti otea negarran diala batzuk, eta bestiak igual esaten zioten, iso, ez da ezer gertatzen, eta... Gogoratzen dut baita ere atzealdeko patioaren tejabana. Ez dakit, oso giro sanitarioa bezala, dena urdin argi bogen, eta hori dek nire rekordoa. Eta zenbat ordu ematen genituena jolastoki hortan, hain zuzen ere, euria egiten zulako eta kanpoan ezintzalako egon. Aurrealdeko eguzki hori gu patiora ateratzen ginean. Promiskuidaren ibiltze ginelare, bai, dena golkarrekin leku gutxin da... Jolasten asko, eta askotan gainea burruketan. Gogoratzen dut xagoen gela. Bihurrekari bat egin nuen eta zulo beltzen sartu ziraten. Y un día iban a castigar a mi hermana, que era nueva, por llorar, y me tiré encima de un andereño. Le dije, no, mi hermana no. Total, que acabé yo igual, abajo, en el calabozo, muerta a rezar. Ala, ancha que pancha. Gogoratzen ditut, Martin Txilibitu, Xabiertxo, hiek denak. Media hundiak gabe, baino borondate askokin.
Guntzan dibujoko kuaderno txikioitako bat, txuria zana, eta arkatza gorria eta urdina. Eta horrite genitun, kriston idatzik eta marrazkik eta... Guri ezkondu ginenean oparitu ziguten tokadiskoz bat, Andorratik ekarritakoa, eta hori eraman genuen ikastolara, eta hori piztu eta goizetik ja euskal musika eta euskal kantak eta jartzen genituen. Nola ikasi gendun irakurtzen eta idazten silabakin. Eta egun batean, piztuta aztu zitzaigun eta antxe lertu zen gure tokadiskoz. Erderazko testuak hartu eta gainen euskerazko pegatinak jartzen zituzten euskeraz guk ikasgaiak ukitzeko. Eskulanak egiteko gozatzen naiz, Jose Leonek dibujo bat hartu eta guapeatzezun kartoi baten da ebakita, harekin tegin zen puzle. Bai, materiala behaiek sortzen zutena eta aprobetxatu ez dakizen enpresetako kartoi borobil batzuk. Eta guk erabiltzen genitun, bai eskulanak egiteko, bai matematikako ariketak, idazlanak, denetik. Hori erabiltzen gendun, gaur egun folioak erabiltzen dian bezala. Ni gogoratzen naiz, hain txikiak izanik ere, batzuk, ekartzen zuten ikastolara, El Correo de la UNESCO, eta ez zegoen sekulako giro ona zegoen, ikasteko gogoa gendukan, denok. Alda modua, baina, hala be, aurrera teazian denak. Gogoratzen dut baita ere inspektoria etorri hartzun egunean. Goatzen naiz gela baten eote ginen lurren eseritak, eta esate zegoen txintxe hon, etzaze hitzein, behak ez baizue galdetzen, zek isilik egon, zerbait galdetzen baue, erantzun, eta ondo portatu mesedez. Eta goatzen naiz etorri zala, eta galdetu zula, si la manta daba calor. Y digera, había que decir que no, claro. Gogoratzen dut baita Eguberritako abestiak eta dantzak nola ensaiatzen genitun patioan. Baserreta ez jantzita eta Olentzeroren abestiak behin eta berriro errepikatzen, berriro errepikatzen ikasi arte hoiek eta Aitorren hizkuntzarra eta bestelako abesti klasikoa. Eta gainak goatzen naiz gendula abesti bat dantzakin, hori izan superpolita, binaka, zan abendua gaur 24garrena, eta ite gendun dantza kalian, nos encantaba, oso egun polita. Etorri zitzaigun behin bere fisikoa, neria deza modelo jartzeko maukua, baina Lurde Saizpuru adibidez, bakizu ere zea gorputzazokan, eta tru batekin etorri zitzaigun separrakin. Eta gero asko ere gogoratzen naiz, behar badagumen kontua dira, bakunak eta ematen zizkigunetenean, eta ze nolako istorioak eta batzuk eta esaten ziran, ez da, desmaioak eta guzti. Izena beha txertoa, ja, zeo ze emateit, bai, eta horrela jarraitzen. Lotzen gendun hori gainera, ez dakit soldaduzkarekin, ez dakit salbuespenezko egoera batekin edo gerra batekin edo etortzen zian, eta horren denakan hilaran jartzen gintuzten, eta txertoa. Eta hori izate zian malkoak eta sustok eta gero dena karamelu batzukin konpondatzen zuen. Maisuak eta jartzen zituzten bilerarako abisuak euskeraz, atean zintzilikatzen zituzten, eta askotan jestezan ikastolako edifizioko nausia, alkilatuta pentsatzen daukiko zula, jestezan puskatzen zituen eta 1000 pusketak lurren uzte zituen. Eta ja, behin nazkatuta, Maria Dolores jetxizan, hasizan behakin bulaka, baina iaia eskutara iritsi zian. Etortzen ziren ikusten ikastolako ez dakit arduradunak edo pixka proiektua martxan jarri zutenak eta Federico Zabala. Toni Maria Labaien zegoen, han. Etortzen zian eta hoiek edo hoien eskutik jasotzen genitun saritxo batzu, detailetxo batzu, jostailuak eta karameluak eta... Guk ere gendukan ikasteko gogoa. Eta nik ustet, hori transmititzen saiatu ginela. Ikasteko gogoa, denbora gutxi eta ikasteko asko. Komunidade txiki bat, txikia baino oso elkartasun handikoa, eta nik uste bere garaian komunidade txiki batek dauzkan arrisku guztikin izan daiteke, bihurtu daiteke geto bat, bihurtu daiteke bazterrean gelditzen den talde bat, eta guztiz kontrakoa gertatu zen komunidade bat, non arro sentitzen ginen. Arro, baino ez, arro puzkeritan erori gabe, ezta? Arro.
Harro gure inguru guztiarekin, gurasoekin, irakasleekin, lagunak, oso harro gaude. Urte batetik urrungo urtera ez gira laume kabitzen, ez gira kabitzen, zerbait bilatu behar zela. Eta orduan ikastolako zuzendaritza ja hasi ziren, sakramentinotan sartu beharko zela. Eta orduan hori dena ikusitakoan sortzaileek esan zuten. Bueno, guk lehenengo pauso eman dugu eta oan ja, urroietan ja sartzeko hobe da gurasoak. Gurasoak bere gain hartzea ardura hori. Maniokin gero probatu nun bizka bat haiekin hitz egiten nun ere bai. Eta, klaro, matrikula kendu egite zitzaizkin behari, ikastola tortezia. Eta guk jarriko dugu paper bat, eta nahi badezea izena jarri, nahi baldin badezea jarraitzea, izena hor idaz dezakezue. Eta alaxe, gehienek eman zuten izena. Hitz egiten hasi, eta gela batzuk preste den, eta orduan sartu egin, nun batean sartu egin berziran. Eta hori izan zen, oso ederra. Oso ederra, zaila zalako. Ikastolarekin emandako gure bigarrengo pausoa, apaizan bedinkazioarekin okupatutako bigarrengo eraikin honetan izan zen. Hain zuzen ere, sakramentinoak ikastolarekin duten elkarkidetzaren lekukotasunaren lehen pausoak ematen ari ginen. Eta garai hartako gure tutorea Maria Dolores Leunda izan zen. Sakramentinotan gainazoko zuen goiko pisuan zoten 3 gela. Eta gure gela zen 3. Eta gure gela juteko beste 2 gelatik pasa ebartzen. Ez zon pasillo bat. Eta guatzen naiz, guk garo nola gutxi ginen, geunden 73koan gelan, bertan, guseirok 6 mahai txiki jarri eta taldetxo bat osatze gendun. Eta gu beste 28 bat ginen ustez, beste maidan jarrita. Sakramentinotan bigarrengon basikan, Ixerra Ratibel, Xaberri Urrunda iruok, zuen gelatik atzea pasagintuzten. Eta hola egon ginen 6. maila arte. Eta orduan gutzako jauja izan nuen. Berriz kursoa errepikatu, potrojoaren ibili ginen urte guztin, eta Seminaristakin jolasten, ation, futbolen, eta apaizakin, sekulako nobeda, eta baino asko zarago egin futbolin ibiltzen. Imanol Uranga eta pelotan debitzen ziren, Isidoro eta haien tarteko kompetizio izugarrizko guen. Eta gu ume gana zaldu, eta akojo nauta bezik izan. Ikara duta, kiston kankailuk eta, agizu, euskera jator hortan dagu, agizu, gure kalekumen euskera horrekin, izututa hasieran pentsatzen dut. Bizilean parte handi bat, dena ez dizut esango, familiak kontatzeu ez da, asko baino, gustoko lantokila. Maria Dolores Leunda 3. mailan ezagutu nuenik, edo nerekin hasi zenean, 3. mailan lanean haitu zen, talde handi bat zuen, eta guztiz kementsua zen. Maria Doloresekin etorri zen, nik uste beste ikastetxeetan praktikatzen zen beste mota bateko irakaskuntza. Ez hobea eta ez okerragoa, diferentea. Ues argentoa. Piskat maestra klasikoen pixka bat eredua jarraitzen zula, eta alde horretatik bazeukan karakterra ere gogorragoa, sendoagoa zuen. Estriktua zen, neuz dezoneako. Nik uste ikaragarri gustatzen zitzaiola erakustea, oso ondo erakusten zuela, eta nigandik onena ateratzen jakin zuena. Indarra, autoridadea, maitasuna. Egia da, askotan, ikasketetan eta hain ondo edo ez joaztenak, esperientzia igual ez zutela hain hona izango Maria Doloresekin, ze alde horretatik egia da, agian egiten zitula ere berizmenak, edo berizketak. Ibiltze zigula denai, baina zuzen, baina oso asko maite deure bai, asko. Oroar, arrazoi desberdinengatik ahulagoak zirenak, arazo gehiago izaten zituzten integratzeko, barneratzeko, talde lanetan eta elkarlanerako eta lotzeko, ezan alako aleginik egiten. Eta gauzak oso argi zituenak eta horrela adierazte zituenak eta transmititze zituenak. Bai, txotxolas deitzen zigun. Personalidade aldetik ez nintzen largo horregia eta orduan batzutan pixka bat sufritu egiten berarekin. Pero nik badakit asko maite zigula eta berarentzako bere seme alaba bezala ginela.
ikarastizu emango errespetoa, behar bada errespetoa bai. Nere amonan lagunezala. Eta orduan kontu guziek amonai esate zizkion. Orduan ez zion sekretoik. La densidad del agua es 1, eta hori ez genekien eta kopiatu arazi zigun ustez beha izan zala 100 bat aldiz, eta ja oiz sekulan noski, etzaigu astu. La densidad del agua es 1. Eta hori zan, adin okerrena. Are indizkeunak, sartze zan, eta gelan eta denok isilduin behar genuen, beti bere semea antzeon Iñaki gauzak egiten, denok parrez, eta beti zigortuta bukatzen zuen. Ikastolatik atea, eta nea manetxea guteuen kafesne hartzea. Mertxe. Gaurre, ez dakita, nola, zenbat denboa aguantatuko eten nola, egunero etortzen zan. Gaixotu eta ikastola ezun. Eguardin ama etorri, eta esan, gaur zure gelako lagunak azterketa auki dute, bazkaldu eta sukaldeko maien, lentes konvexas eta reflexion da olako gaiakin azterketa inun. Eta 8. maila iritsi arte nire kate bakarra hori izan zen. Geota okerrago, geota gehi ikoste genuen, eta ikasketa horiek izate dituen Maria Dolores izorratzeko, apropos gainea. Eta gogoratzen naiz, asko arpegiratzen zigula, oso gogorra ginelagu gazteok irakasle bezala. Ama izan dakon, bigunduko ginela eta xamurrago izango ginela ikasleekin. Bea nausi, uentzean, klasen, baina tarteka hor izpi bat ikusten bagen zaga! Eta, harrek aguantatu zin, harrek dauzke bizkarra garrek. Izan zan lehendabiziko aldiz guk buruz ikasi behar izan genula testo bat fotosintesisen buruz, eta guai izan zan niri markatu zidana. Horre zablazteko belarrondoko ituen, eta minik ematen zian soinuk zablazteko baino. Eta nahiko resitutan honi, nahiko jasanota. Laugarrengo mailan, sakramentinoetako apaizetxe edo seminariaren itxirerekin batera, pasa ginen gu, kanpokaldetik barrukaldera. Guretzako aldaketa nabarmena izan zen, eta ez bakarrik espazio fisikoari dagokionez, bestelakoak ere bizi izan genituen. Eta krisi horrekin batera, aldi berean ikastolaren zina eta zailtasunak ere kontuan izan ziren, eta garai haietan adibidez Juan Jose Urankak zer ikusi handia zuen sakramentinoen bizitzan. Eta orduan lehendabiziko gure opzioan horabait izaten zen, baita gure sakramentino bezala gizartearekiko konpromiso gogoan hartuz, ikastolari leku egitea, leku ematea. Horren aurrean, juntako bikide, Jose Iribar eta Jose Uria, lan eskaintza batekin etorri zitzaizkidan ikastolan, hurrengo urtean lan egin ezan. Horren aurrean, ezko esateko orduan, inongo izpirik ez nuen izan, eta sakramentinoen partetik ere noski, ez zen inolako eragozpenik izan. Zer gehiago gizarte mailan egin genezake guk, ikastola edo euskerari nolabait plazatxo bat eskaintzea, eta orduan hortik jo genuen, eta gure hartako eztabaida nahiko gogorrak izan ziren, baina azken batean horre jotzun aurrera. Eta orduan, Juanito Garmendia eta ni joan ginen Bilaro. Ia gauez. Joan ginen hautza, hartu genuen diretorea, eta esan zion, eta zuek etorri zeate, tolozatik bai. Guk nahi dugu hau. Eta orduan, zuentzako mesedegarria da. Lehendabiziko gure asmo izan zen ez saltzea tolakoa, baizik eta nolabait zeditzea izan zen nolabait, ezta? Eta era hortako kontratu bat egitea. Hortikan lortu gendun sakramentinoko edifizio dana. Eta orduan, kalefazioa, uda, 3 lau gauza jarri gendun, el precio que la ikastola erosten zon nauziri. Nauzi esan sakramentinok, eta orduan nauzi horri erosten zion sakramentinoko derechoa. Ikastola bezala hasi eta jarraitzeko egokitze ahondeiak egin, ahonde xamarrak egin ziren. Eta orduan,
jarri genuen rokak eta nik gehienak behintzat, zeuden gelak, plano berrik. Eta jarri genuen, komunak 31 euro. Guk Leiza eta Sakramentino bezala ere, gure aparteko helburu guzien eta guziekin batera, euskal gizartearen euskalduntzea lehendabiziko ekintza soziala edo kulturala bezala ikusten dugula. Aldatu ginenean iruditu zitzaidan, sekulako leku izugarrira gindoa zela, oso handia zela ura. Gelak handigoak ziala de bai, eta klaro, ja jende asko gehiago hasi izan ikastolan. Eskailera asko jo bertziela, baina eta nola frontoia zegoen eta futbole jokatzeko ere bai, oso ondo. Orduan hasi ginen baita ere sekulako ordupila sartzen Patioan, orduz kanpo. Goatzen naiz, nola juten ginean, Iturritik edatea korrika. Orduan familia handi xamarra ginen. Irakasle diferenteak genituen, lehenago ordea irakasle bakarra genuen. Urte guztian zure profesorekin onerako edo txarreako gauza badakizkizu nola dijoazten, eta berriz hemen profesora bakutza historia desberdina da, ezta? Ikasketak ere aldatu egin zian, hizkuntzak ikasten hasi ginen, frantsesa ikaste gendun. Nik usten dut beste dimensio bat hartzen dula ikastola, ikastola sortzen gu bezala hasitzen ari dala, eta esitzen ari da gurekin batera, ezta? Eta ordura arte iaia biderketak eta zadiketako handik ere ikasten eginala Maia Doloresekin, gainera ikuspegi klasikote horrekin, eta derrepentean sartu zian fitxak eta multzoak eta matematika ulertzeko eta ikasteko moduera bat aldatu gintzen. Eta gero azterketak egiten hasi ginen. Eta inkluso sartzen dizkizute horrelako asignatura berezia, musika bezala. Igonekin nua eta guatzen naiz katxondeo, ze katxondi izate genuen musika ikasten. Eta hemengo apaizen aldetik laguntza handia dago, eta ikusten duzu oso implikatuak daudela alegintzen historia hori aurrea ateratzea, ezta? Hor apaizen perfil batzuk iaia Nombre de la Rosako personajeak zian, ezta? Eta Tomas Aizar bat, Uranga Naiak, Imanol eta Juan Jose, Isidoro, Bitxor Rauzena. Jakentzu ituen, da denetatik esate ziren, euskera, eozin asignatura, ibiltze ziren. Gure apaizak bereziak zian, asko pentsatzen dut, garai batean gaztetan, baserritik atera eta seminariotan sartu zituztenak, eta benetako bokazioa, hola pixka eta apaizena, ez zutena, eta orduan, beste jarrera bat zutenak erlijioarekiko. Tomas izan zen, ez begiak edo, informazioa helarazi ziguna, politika arazoaz, ez? Egia da, gero batzutan, Tomasek hartzen zuen nien pixkat bere, esku harin hori, zaplasteko batzuk ere jaso izan ditugula, ezta? Hor gue Jose Mariri behin erdilotan zehola, eta estilografika eskutan tarten zeukela horrapegin, hartu eta izugarizko zartak amantzion, estilografiko harpegin lehertu, dena zerrin dautizin, eta harrek alde intzin da, gero, komerik, kontzientzik komerik, guez Tomas Gaxontzako. Isidorok adibidez, zer utzi ditu Isidorok, esaldi bat niko harindik ere nire ikasleekin erabiltzen dutena. Ikastolak urte askotan ez du fontanero bat deitu. Teilatua, Isidoro, balda bat jarri behar zen, Isidoro. Ardo freskoa jarri frigorifikon da handino izen behin tragoen, da segi lanian. Lehenengo pensau eta gero dibujau. Ez hasi dibujatzen pensau barik, edo pensau gabe. Lehenengo pensau eta gero dibujau. Ikaslei ere gauza bera esaten dira, eta nik uste oso irakaspen filosofiko ona dela Isidorok utzi ziguna. Batzutan nasartzen ginen behakin bai, eta beste batzutan negun gaztainak erretzen zituen be kuarto hortan, eta gaztainak erreta ematen zigun gaztainak, eta hola. Ahi ere pultsu hartu berbaitzi zaion. Zan figura berezia, baina netzat oso maitagarria. Entzun izan ditut hortik esperientziak apaizekin eta beste eskolatan, apaiz eta monjen eskolatan, eta ez dira guk izan ditugun esperientzia. Ikastolan sartzearekin batera zuzendari izendatu ninduten. Zuten bete jaioztala zuzendaria. Eta horrekin batera hasten dira, arazo guztiak.
importanteena magisteritzako titulua zuen irakasleak aurkitzea. Persona ona eta ekintzailea eta aurrerakoia. Lanean hasi ginenean baliabide pedagogikoak guztiz urriak ziren euskara mailan behinepen. Oso entregatu izan da eta hemen dena ditu ipurdin zulua. Matematikako problemak behar genituenean, itzulpena egin behar izaten genuen, problema guztien itzulpena egin behar izaten genuen, eta gainera idatzi fotokopiakin, ez fotokopiadorakin, baizik kalkoekin. Gizon itxurazkoa, gizon ona, zean, bere modun. Eta mailak zenbat eta gorago igo, edukiak handiagoak ziren, eta horrek zaildu egiten zuen euskeraz baliabide horiek ematea. Baina hortxe moldatzen ginen genuen bezala. Irakaslea bezala izan da oso ona, bestela jonik galdetu haber nola probatu zuen euskera. Gogoan dut oraindik garai haietan urtero ikusten denez, Guardia Zibilak etortzen ziren eta irakasleen fitxak eta hartzen zituzten, eta apuro pixka bat izaten gendun, baina ez arretzen gertatu behin ere, eta gustora. Euskararekiko maitasuna, euskara barneratzea zer dan, eta hori ikaslei nola erakutsi, nola irakatsi, eta euskaraz bizitzen erakutsi digu. Emeterio kristo berito zeukek. Gu zerrioek aguantatzeko aurrena. Eta gero, diplomazi berezikin nola esate zitu gauzak. Ustedes que hablan perfectamente el castellano, ¿qué hacen ustedes aquí? Holako. 3 urteko umeak adibidez izkutatuta egon zian behin batean Maria Rosariorekin, berak oraindik titulaziorik ez zuen, eta inspektorea Sakramentinotan ibili zen denbora guztian, gela txiki batean izkutatuta egon zian, eta ume guztiak isil-isilik. Harremanak lortzeko, helburua lortzeko oso gizon fina. Eta hemengo irakaslearen laguntzari eta konpromisoari esker, euskaraz bizi erabat errotuta gelditu zen Tolosako ikastolan, eta gaur egun oraindik poz handiarekin ikusten dugu bizirik sentitzen segitzen duela. Niretzako Emeterio izan zen euskaraz bizi movimentuaren barruan erreferente bat. Eta bere xalotasunen izugarrizko indarra izan zuna. Eta jakintzun hazi hori eskola desberdinetan ereiken federazioaren bidez. Ikastolak euskaldun izaten lagunduko dielako, eta eskola bezala ere maila oso ona duela uste dudalako. Uste dut Emeterio izan dela ikastola honetan personarik importanteena. Denak ikasle oso onak bezala ikusten dituen. Nik uste dut ez dela askotan gertatzen horrelako gauza bat. Eta, zaitasuna zuen bakarren bat edo izan zitekela, bai, behar bada izango zen, baina eske nik ikusten ditudan eta gogoan ditudan ikasle guztiak, iruditzen zaizkit ikasle oso onak. Guk gendun esklusibidadea edo patillona. Zuek beti izan zeate elitista ustelak izan zuen. Elitista ustela. Patilloko futbol zelaia, gaur egon ez da hona, erdintze hona, beti gutzako zen. Zuek, urte bat gehiago ukita, antxaska astila. Hor ibiltzen ziren, lebitatzen ibiltzen ziren. Gu geste ginen patilla eta gazteko balima zauden, gu garea jundaiek bialdute genitun, demokratikamente. Zein baino argigoa, zein baino trebegoa, zein baino osertagoa, zein baino jakintxugoa. Eta jende gutxi balima ginen edo behar balima gendun jokalarik, gazteko gartzen ditun guk hautatuakok. Honenak edo gurik konbentzitzegunak. Urte bat gehi eukita, zuek zuen mundua eta hor goran zean. Beste sustrato, beste estrato bat entzineten. Eta orduan ja gu 5. mailarako ekarri zituzten gu 6 ginen eta beste 4. 3 neska
anuetakoak eta mutil bat okerrezpanao. Eta orduan 10 talde bat osatu zen, eta ia 5. maila Emeteriokin tutore. Eta 4. mailakoak gelditu zian Mikel Urdanibiakin. Nik planteatu nuen seminarioan, haber uste ziguen urtebete esperientzi bezala, kanpoan kontaktuat eukiz bakoitzak nahizun lekuen. Irekia zan, modernoa, persona ona, haren helburua zen talde egitea. Emeteriok presentatu zidan, eta han neukan ikasle bat Garikano apelidko. Eta lehendabiziko egunen presentatu ninoenen esan zuen, beltzorrek euskera ez du asko jakingo. Gelako taldean ikurra bat esortu zuen eta ur taldea. Guatzen naiz esortu zula eta danak identifikatzen ginean beak proposatu zigun talde horrekin. Gauza hundik egin gabe, nola nire ikasleak beak bakarrik bere prozesuak, prozesos de aprendizaje. Beak nola egiten zuten lana eta nola ailatzen ziren metas, objetivos, dana conseguitzen zuen. Él tocaba la guitarra, nos enseñó a hacer cosas en grupo, con música, con instrumentos. Muy bien, muy bien. Y no discriminaba de nadie. Fuera mejor o peor, dejaba que todos participáramos, en grupo. Maitasun handia errezibitu nuen etxean, da nik uste hori transmititzetela. Eta hori transmititu nuen eskolan, ikastolan. Nik uste markatu gintuela, irakasle hark. Neska guztiak enamoratu ginean, oso gizon guapoa zan. Ondo lana egiten balin baizue, atzaldean, rekerotik etortzen geanean, liburuk eta dana itxi, eta itzengo deun, zuek nahi dezuen gauzetaz. Esperientziak Amazonan eta Oianan eta Ibaian eta nola zebilen iguanak eta holako aberek. Ni guatzen nahi zenbat premio irabazi ginu zen urte hortan. Lehiaketa batean aurkeztu ginen berarekin eta igandero mendira eramate zigun lan hori egitera. Eta gainera gero irabazi egin genuen. Eta saria izan zen Monasterio de Piedrara asteburuko irteera bat. I no cayó piedra, baizik eta maisuka txarroa. Behin batez izangoet, Maria Doloresek esatizten, eres demasiado bueno. Baina ez, ni ez nintzen demasiado bueno. Nik uste oso objektiboa nitzela. Baizik grupoa oso inteligentia zen. Eta bere etxea eman zigun egun baten, berindatzea eta rekuerdo oso politia dauzket, arenak. Eta nik hartu nuen papera aber nolakoa dan. Eta ikusi nunen, una oración con la palabra loma, eta horazi joan jartzezun, la loma vuela alto. Ez naiz guatzen, baina seguro. Orain ez daiz konstiente, baina ez daiz zenbateraino erdera kontrolatzen genuen orduan, ez? Behin guatzen naiz lapurra eokitzu zizeitela, eta gainen euskan 12 o 14 mutil, danak ostiko kateta. Baina ostikoa ematen zienen, ikustea zuk zehose balima daukazu besteakin, orduan aprobetxatzezu oportunidadea emateko eman behar diozuna. Baina nekin ez, jotze ziren baino, hola, suabe. Izan zian sentimendu berri asko. Sakabantu egin gintuzten, 72 eta 73kok, batzuk juntzian, ikastolatik, beste askok etorri. Gure uniberso txiki heterogeneo, baina txiki horretan ez ginen, eta batean azaldu ziren, beste guretzat oso diferenteak ziren gazte batzuk, ez? Jende berri horren etorrerak begiak iriki. Guretzat izan zen beste mundu bat deskubritzea, ez? Gure burua gendun euskaldun bakartzatia, ez da? Tolosarrak ez genuen ingurua ezautzen. Eta hor konturatu ginen, inguruko guztik, inguruko herritako guztik, gu bezain euskaldunak ez, askoz euskaldunagoak ziala. Batzutan guk Tolosarrok par pixkate ere egiten genien. Kanpotarra gainea ekarri zuten beste sasoi bat o habilidade bat
pelotan, futbolen. Gehienak gu baino nahiko gehi espabilatu zen. Gure gelan Iñaki, Potzo, Iñaki Armendariz. Oso ona zien pelotan, guri imatzen zigun kriston bainoa, denak. Ba, Iñakirekin, olimpiadatan adibidez, dominak irabazten hasi ginen. Berarekin irraixa zen. Nire berarekin ateran nintzen bi olimpiadatan eta bi olimpiadatan lau pelota jo nitun eta bi medaila. Bera egiten dena. Kasta, eta gero nola euskera berezi ez zeukaten, euskera berezioi izaten ziren pixkat diferentek eta alare, baina harremana hona main duen. Itzeiteko ere bai, beste euskara kutsu bat, itxigoa, politiagoa. Askoz umego ginen eta umego bizi ginen gure jolasekin eta beraiek jendearekiko tratuan habilidade askoz handiagoa zeukaten, helduagoekin. Niretzat izan zen jende, ni baino askoz jende helduago batzuen etorrera, ez? Gure unibertsu txiki horretan, ez? Orduan hasi zian apaiz gehiago izaten gure irakasleek, Emeterio Bea, Urangatarrak, Bianaiak, Tomas, Bitxor. Maskulinora Margaret Thatcher, baino maskulino jarrita. Osea, par gutxi, hieratismo asko, eta bere inglesa... Bere intzat okarrena izan zen, tokatzen zitzaiela asignatura Mariak, gutzako Maria zianak. Orduan, bueno. Eta batzen naiz hor, lehenengo zigorrak, igual, eskolapio modukoak, igual, bilorrik izango ginen eta hor hasi ziala aplikatzen. Sekula ikusieten golpik handina, Emeteriok emandakoa. Kasorik eta ez gendun egiten zure adjetibo, adverbio eta historia hauek, eta jata eskukin golpea jo kaxa batean, eta kaxa erdi dana doblatuta nola utzi zen duen. Eta gu denok xili. Orduan txeintzan pakia. Egun osoko pakia. Eta garai hortan, nik uste 6. mailan edo izango zala, baita ere Iñaki Aizpuru etorri zen. Hor bere kanpaina egiten hasi zalaua. Garai hortan ikastolan ere gurasoen artean iruditzen zait hasi ziala pixkat asunto hortaz bereizten, ez? Politika arloaz, ez? Batzuk eskubiagoak, beste batzuk ezkerreagoak. Egoatzen nahi zioguntzala reunio bat, eta hasi zian dena gehienak protestatzen, zergatikan religioa eman behartzuen ikastolan. Batzuk alde, beste batzuk kontra. Eta, eztabaida handia zauden, eta ideologi asuntua ere oso zorrotza eta... Konponketa eta denontzat ona izan zitekeen irtenbidea bilatzea ezinezkoa gertatu zen. Nolabaitek proposatu zuen erlijioko klasea kentzea, orlijioko zeak kentzea eta aldatzeko ez dakit beste gauza bat jartzea, etika o edukazion marxista-leninista, ez dakit zer, olako gauza desberdina izan zen eta nire gurasoak esan zuen kepoaren ipadioz. Orduan, batzuk ni konstiente naiz oso minduta bukatu zutela arazoarekin eta, zoritxarrez batzuk joan ere egin zian horregatik, ikastolatik. Eta orduan, niri atera ziguten eta eskolapetara. Gaur egun, pentsatzen dut, jende gehienak, ikastolan dabilen jende gehienak, ezaguture ez duela egiten orduan bizi izandako gatazka hura. Oso gogorra izan zen. Ikastola bakarrik lau paretan artean egin behar. Ikastola askoz ez zabalago izan behar zula, ez? Aurrak ez dira gela baten sartu eta gino. Orduan, ezeketan behar zutela osoa. Gaina iruditzen zait, etxen uste ziguten plan bakarra zala balzizketa joatea. Taldek egin behar zirela pixkat lanak banatzeko. Eta, nik sartu nintzen, estraskolarrako talde hortan sartu nintzen. Ligoteak, hor nik uste eta hor azten ginela gelakoekin, jabetzen, bizkatkin ligatu zitekela. Eta orduan asmatu zen, gelako insultik okerrena. Eta iran duzun, 6 urte. Zeaten ligoi batzuk. Gure klaseak, gure taldeak beti izan du, bizkat zatiketa, genero zatiketa nahiko bitxia, neska eta mutilen artekoa. Ego esan, mentarle la madre. Apaizen tarten beti ibilitakoa, jok, eta
pudore asuntoi oso sartuta geneukan, eta orduan, joa. Ginean anai arrebak bezala, eta gure artean ez dut uste ez da bikoteikan sortu danikan, inoiz. Nik uste hor bere igual kasu batzutan irakasleek ez zutela gehiegi lagundu, ze sortu zuten neskate mutilen arteko lehia moduko bat, bai notak diala edo lehia akademiko hori, alde batik igual hona izan edekan, baina bezetik igual nik uste ez zula gehiegi lagundu gure arteko giroa eta hobetzen. Autodidaktak izan gara gentinak, ikastolako bintzat. Oire nolabaiteko, hori zer falta izan dek. Eskudantza dantzatu behar gendun, neskak eta mutilak. Eta ez mutilan eskua ikutzeagatik, jartze gendun bik boligrafo bat, eta bakoitzak punta batetik heltzen gendun eta horrela dantzaite gendun. Bueno, zan, gaur sineste zina. Garai hartan, pixkat aurreatuta izan ezke hori, zekiat, Tolosa hontan ez genuke, lekuik eukiko igual. Dantza bat egin gendun ere, han gelan bertan gogoratzen dut, kursa amaieran, eta urbitzen zian dantza eskatzea, eta guk deskubritu gendu, beste espezie bat zegoela munduan, espezie bakarra ez zela Tolosako edo kaleko neska, beste neska normalago batzuk ere bat zeudela. Gaizki ematen ginen, ez da zergatik, gaizki ematen ginen, baina era berean ondo zondo ematen ginen. Nik uste ez ginela eramaten ere, ez? Gure errua ere izango zen, ez da neskei errua botatzearren. Bueno, bazegoen hor, baina era berean asko maite ginen, ez? Txikitatik ezagutzen ginen, ez dakit oso harreman berezia zan, ez? Psikologoaren gana ere ginen, ez? Ura konpontzeko, ez? Jote ginen larraitzera hauza gaztelu aldea hola, eta ume guztien ingurun, bere kontu kontari, bere gauza, bere pena, bere kritika, bere histori guztiak, ez? Eta orduan ikusten du posibilitatea hori dena bideratzeko ere, bai. Hori bazan horri batean, lehen aipatu duan deskubrimendu, beste generoaren deskubrimenduaren pixka bat parte bat, ezta, badaude, eta hemen elkarrekin gaude gela batean gaude lo egiten, eta horrek sortzen zuen zirrararekin, eta batez ere, gero inoiz betetzen ez ziren espektatiba horiek pizten zirelako, ez da? Orduan, umeak hitz egiten dute, ez gela bate bezala bakoitza bere gaia, matematika oso bazeakin, libre hitz egiten dute, eta orduan, alkar ezagutzeko oso positiboa ikusten genuen. Guretzako abaltzizketa zen parranda. Eta hontan aterazun zigarro pakete bat aterazun. Hola, aterazun pakete bat, eta Juan Luis Garaialde goiko litera baten zegoen, eta gaina gotzen lehiz erderaz esan zion. ¿Qué te piensas? ¿Que eres más hombre porque sacas ese cigarrillo o qué? ¿Tú para qué sacas eso? Si no sabes fumar, vas a empezar sin ganas y luego vas a caer en el vicio. Eta Jose Marire, isilik, ja pixka lotatuta, ja beste ateratzen, botatzen izizaion txapakin, eta alako maten, Jose Mari altxazan, sabes que me has convencido. Da inzun, altxa, lehioa irikizun, eta pakete guztia elurta botazun, kanpoa. Guizin, zazpiarrengo kurtsoko udalego izan zian. Uste izan zala, lehenengo irteera hola, etxetik, familiaren gandikola aldenduta, beste egun jarraian, eta beste izan zala lehenengoa. Lehenengo Angel Hansak eraman dindun bere doskabailo zen. Eta handikan, leku berriak joten ginen, korrika baten olimpiak ikustea. Lehenbiziko kolorezko telebista, denak aluzinatzen. Eta nola hiri bazen eta nola bainatu ginen errekan, eta horretzapen oso polita ditute uizikoak. 8. mailan, derrepente, udara eta gero, Alejandro bueltatu zitzaigun, ez dakit, edo bigotekin edo gizonagoa inda. Eta bere esaldi famatuna, Kiros ere, como elute, hoa izan zen. Eta esaten gun, jode, gu indikan umeak, eta izan zen ikuste, talde hortatik lehenetakoa bintzat mutilen artean, espabilatu zana edo. 73koakin adibidez, olimpiadatan parte hartze gendun elkarrekin, porque gutxi ginen. Laukotea ginen, Galarraga, Arroabarrena, Jesus, Garikano eta ni. Tarteka igual sartzen zen hola bat Alejandro. Eta izate gendun, entrenamentutat jute ginen oso ondo, baina karreratan 4%eko ginen fenomenos. Hortzen zian, helduagoak erakustea, borondatez, etxe beste eta tuduri bea, edo pello, kartzelan da ona, horiek ematen ziguten ikastolako ordutatik kanpo, atletismo eta baloman hori bai. Fernandino hor jarraitzek, hori izan dek, Tolosako kirolako dandia beti txukun ondo arrazuta jarri eta ibiltzeko ere beti oso dotore izan dek. Eta hori, haizu beste, holako herri batentzako noeteko plus badek, ez?
Bai, eta gero balonzeston, Oterokin. Oterokin, balonzeston oso izan ginen ere Gipuzkoako txapeldunak. Bixentetanik proba eta atera egin nuen olimpiada, ikastolako olimpiadetan. Eta 2000 metro ziren, eta bakoitza 1000 metro egin behar genuen. Eta nik eman nion releboa, eta bueno, azkena eman nion. Denak aurreatuta zeuden, eta bueno, oso azarretuta zegoen, eta bueno, atera zan, fletxa bat zela. Eta iritsi zan, laugarrena, iaia medaia. Bueno, 1977ean gure zaharrenek, beren ikasketak OHOko ikasketa bukatu ondoren, gelditu ziren kokapenik gabe, guk batxileratoko baimenik ez genuelako, eta orduan Immaculada ikastetxekoekin batera ados jarri ondoren, gure ikasleak, OHO bukatu zuten ikasleak, Immaculada ikastetxera joan ziren beren ikasketak egitera. Hemen, San Francisco pasealekutik gertu kokatuta zegoen Immaculada ikastetxea. Frantsesak ezker eskubi bi eraikin zituen. Batean gu, ikastolakoak, 15 urtekin lehendabiziko bupean. Eta bestean, Kriston eskapila. Hori bai, tartean, tentazioak ekiditzearren, Porlanesko patio ederra. Badago jendea joan egiten dana, eta badago jendea berria sartzen dana, baina ez dira Tolosara baizik eta danak goierri aldikoak. Semafororik gabeko herri batetik gantozen. Eta bertan berriz, semaforo artean ohitutako neskamutikoak zeuden, gu piztiagoak ginen, eurak senyoritoagoak. Gure klaseko neskak ez ziguten inolako morborik erakartzen, eta berriz horrelako eskola batetara joatea guretzako zen la bomba. Hor izan zen, hor zuek espabilatzen hasi zinaten, eta gu igual inkluso hasta jelosko hor pixka bat. Total ez gendun ezer egin, por supuesto, ez zuen inork ezer egin, baina guretzako zen la bomba. Eta batez ere frantsesetako neskak hasi ziren zuekin ligatzen. Nei behintzat Tolosan bertako jenden itxure hartu nuna edo eman zidan inpresioa izan zen pixka bat ñoñustiarren parekoa edo, ez? Nahiko jende pijoa zala. Levis Strauss, esos piojos verdes que se llevaban, las John Smith, que en aquellos tiempos eran, vamos, y nosotras pijas, zeare, ez da pentsature. Genitun beste kezka batzuk mundue edo Euskal Herri gure ingurue beste erabatea ikuste gendun. Eta ikuste gendun oraindik Tolosan gure ingurun ikastolan genuen jende horri oraindik arroi ez zitzaiola piztu. Herrietako jendearekin alderatuta askoz inoxenteagoak ginen eta ez ginen inola ere horren ideologizatuak. Pegatinak, kaikuak, abertzaletasun, ezkertiar joera hori. Tolosako jende oraindik batzar bat zertzan etzekin, guk ere sobra ez. Baina, anaiei eta ingurukoei entzunda zerbait nola bagenekin eta bagenekin baita ere, edo uste genuen ez ginela gelditu behar. Beste ideia batzukin, da beste konpromesu batzukin, eta asko helduagoak iritsi ziren. Beste mundu batean bizi ginen, eta gure heldutasuna, askoz beranduago iritsi zen, zentzu guztietan, por supuesto, politikoki ere. Nasketa guztietan gertatzen den bezala, lidergoek indarra galtzen dute, nabarmen, eta gero norberak daukagun papera taldearekiko, baita ere indarra galtzen du edo aldatu egiten da, bai onerako eta bai txarrerako. Hor frantsesetan irakasle berri datozte, eta garrantzitsuak guretzako. Uste dut sekulako suertea izan gendula. Ni gogoratzen dut bereziki Xabier Jauregi? Niretzat izan zen, esperientzia batez ere personala, irakaskuntza munduan sartzea batetik. Eta bestetik, proiektu bezala, interesgarria gure kultura euskalduntzea irakaskuntzan. Oso harreman ona sortu zulako ikasleekiko. Irakasleak eta ikasleak
laguna ginen, osea, harreman irikia zegoen, edozein arazo aztertzeko bai gelan, eta batez ere esperientzi hobena, niretzako, barne arautegia lortzea. Gogoratzen ditut greba egunak. Greba bakarrikan ezin zan egin. Jarri zizkiguten arau batzuk, greba iteko. Iritsi ginen, akuerdo bate iristera, eta ordoretzan ezan inposaketa bat, bai zuzendaritzatik edo irakasleen artetik izan zen inposaketa bat, baizik izan zen akordio bat danak hartu genuen parte. Eta beak irakatsi zigun nola inbertzien batzarrak. Erabakiak hartu behar balima ziren, eta erabaki kolektiboak, klase bezala edo talde bezala hartu behar balima ziren, zeintzuk ziren erabaki horiek hartzeko baldintza minimoak. Guk barne arauan traba batzuk jarri genituen grebara hain errez ez ateratzeko. Herriko dinamikari lotuko gazeizkio. Eta herriko dinamikari lotuko gazeizkio horrek islatzen du urtez urte, lekuz leku, egoitzaz egoitza, ikastolak gizartearekin izan duen harremana, eta harreman hortan beti oreka mantendu nahi izatea. Zuzendaritzan txalet bat genuen, eta genuen gure telefonoa, eta orduan zuek ikastea jute zineten, telefonoz deika, lantegira, greban zaudete, greban. Eta galdetzea langilei, zein zan, egun horretarako eginda zegoen deialdia, eta horren arabera gero ikastolak erabaki egiten zuen. Gela bakoitzean, egoten zen irakasle bat, eta irakasleren funtzioa zen, pixka bat, moderadore bezala egitea. Zatik bai, zergatik ez, arrazoiak, aurkeztu beharra. Baina ikasle batek, beste bati entzuten, iritzi ezberdinak aztertzen, azarratu gabe edo bintzat, hori lortzea zen gure helburua. Eta ondoren erabakia hartzeko, bozketa egiten zen. Eta batez ere bi helburu lortu. Batetik jakitea zergatik atera zeran, eta bestetik persona bezala elkarrizketan eta heltzea edo hori lortzea. Lortzen dutena da, egoera hori bideratzea egoera positibo batea, hezkuntzarako. Eta orduan ikasi nun nik batzar bat zertzan eta batzar bat nola aurrera eraman behartzan ondo. Naiz eta hasieran ez gendun oso ondo onartu hoi, ze gure bidea zailtzea zekarren horrek, baina asko ikasi nun. Oso interesante izan zen, oso garo. Nik uste ikastolek eman digun gauz honenetako bat, gure belaunaldiari. Carlos Otegi, nik uste Carlos Otegi zala irakasle ezberdina eta arek erakutsi zigun pixkate literatura maitatzen. Nik benetan bizi egiten nun literatura eta momentu honetan ere bizi dut eta beti nire gaia izan da. Eta saiatzen nintzen behintzat ikaslei identifikazio hori edo gogo hori transmititzen. Baina berak neurri batean alde batetik zaletasun hori sendotu, indartu egin zuen eta gero bestetik zaletasun horri ere forma bat eman zion. Forma bat ematen saiatu eta lortu zuen. Nola lantzen zituzten testoak, poemak, prosa zatiak eta ze modu sakonez eta ondo espresatuz gai hori, ezta? Carlosek batetik bere nortasun goxoa. Ze ahotsa, ze tonoa zeukan eta nola zan kapaza oihu handiegirik egin gabe klasea kontrolatzeko, ezta? Gauza bada ikastea fakultatean, filologian, eta beste gauza bada material horiek gero 16-17 urteko neskamutilei ematea. Eta problema niretzat batez ere izan zen material hori egokitzea eta gazteleraz emateko. Arekin Miguel Delibes irakurtzen hasi ginen eta gutun bat idatzi genion. Erantzun zigun eta benetan murgilduta geunden gaian eta alde horretatik benetan, saiatuak talde horretan. Eta gero zen pertsona bat netzako kontraesanik ez zuena. Pertsona aratza, garbia, mundiala. Baina agian zertxo bait edo geldituko zitzaiela batetik emandako gaien eta transmititutako irakaskuntzaren aldetik. Literaturarekin zeukan pasioarekin eta pasio horrek lortzen duen zuzen ere transmititzea benetan merezi duela, literaturak merezi duela eta irakurtzeak merezi duela. Eta bero baita ere norberaren jarreragatik, bizitzaren aurrean norberak
hartzen duen postura, keinuak, iritziak eta bar, bueno, alde edo kontra edo bai egiteko zerbait emango geniela edo zerbaitean. Eta hori da neurri batean, nik uste irakasle batek egin dezaken gauzarik ederrena, ezta? Jendeari errealitatea, mundua, eta kasu honetan literatura ulertzeko eta horri zuku ateratzeko tresneria eskaintzea. Carlos, gogoan aldezu nerekin azentuekin egindako ahalegina. Eskola bukatu eta Carlosek. Aizu Jesus Mari, etorri zaite bizpahiru egunez eta azentuak ikasiko ditugu, erakutsiko dizkizu nik txintxo. Bai, nik esan egin zidan, baina ni etorri ez, eta oraindik ere azentuak nahiko oker dabilzkit. Begoña Salaberria, matematikako irakaslea. Gogorra izanagatik oso nahi iruditzen zitzaidana. Gogorra izate hori badakit daukatela, nire buruakin ala naiz. Harremana izateko eraberri bat. Aurreneko hastia izan zen, zalantzakua. Konturatu nintzen, naiz eta nik gutxi jo jakin euskeraz, nire gaitasun asko zaundigoa zala gauzak hartzeko, bururatzeko, unibertsitatetik netorren, 4 ordu ikastetik netorren egunero, eta orduan, ez zitzaian gehiegi kostatu klase guztik preparatu behar izatia. Begoñak lana eskatu zigun, eta lagundu ere egin zigun. Horrek lekzioa eman zigun, lana egin ezkero aurrera jarrai daitekeela. Ikastolako ikasleak nire garaikin eta besteekin konparatuta askoze irikiagoak zian. Gauzak zalantzan gehiago jartze zituzten. Ez zuen amen iten, beste giro bazan. Da giro hori iruditu zitzaidan zala askoze ikasteko giro hobia. Eta Begoñarekin izan nun alako hasiera batetik nahiko feeling txarra. Ez dakit, arloarengatik izan, bere zurruntasunagatik izan. Hasieran ere igual zorrotzagoan izan kalifikazioekin. Oain kalifikazioekin ez naiz hain zorrotza. Zeren ikusten badet, ulertu dula naiz despistek euki, baina ikasi egiten da, baloratzen. Begoñak hurbiltasun hori izaten ez zizun uzten. Oso zientziatako izaera zuen. Nik oain ikusten dut ikaslebeak ere pobresegoak ote dian. Espiritualki, esan nahi dut, nik 10 behar dut medikuntzain behar dutelako, baina, bueno, 10 aterako dezu. Nahi ez esan 10 behar dezu, hoi sekula santanik enun entzun, oain dala urte batzuk arte. Eta bestetik pertsona ere, etzan ere tipologiakoa, orduan hor bagenuen, elkarrekin alako tirabira bat. Orduan, saiatzen naiz ez hain gogorra izaten, baina badakit ala naizela. Eta ikasle askok gero esan die, zurekin bai ikasi gendula. Momentu bat iritsi zen, arazoak pilatzen joan zirela, eta orduan gure baimena propioa lortzeko ahalegina egitea behartuta aurkitu ginen. Eta halaxe egin genuen. Horrena kosta zitzaigun pixkan bat, baina azkenean lortu genuen eta horrelaxe Immaculada ikastetxean ikasten hasi zirenak joan ahal izan zuten Txabolatara eta han sekulako ikasketak egin zituzten. Bertan zeuden gure txabolak. Kalitate eta tamaina handiko etxe horiek dauden leku berean. Hori bai, gureak txikiagoak, eskaxeagoak agian, baina xarma handikoak ziren. Bertan ikasi genuen guk, batxillergoa. Batetik kutlea zen, zegoen ezer, baina bestetik danak ingurun ginen eta danak konperak eta zaila, baina hijituak ibiltzen dien bezala. Antzeko, baina danak famili bat, danak ingurun, danak bat ginen. Hotza eta euri eunetan blainda bukatzen zen du. Lehiok itxita euki behartzien, zenbait momentutan usaie izugarri ez alako, eta Araxesek eta horiak bat egiten zuen eremu ezan, eta han izugarri ezan sortzen zen kiatxa. Txabolatan guretzako izan zen, berriro eskola dinamika batera bueltatzea. Frantsesetan 2 gela ginen bakarrik, eta gaina betidanik bakarrik egon ginenak. Medio gutxi genitun, ez? Bai, genden bajo minimos. Maila horietan ja nabarizan asko seriotasun gehiago, aukeratu inbertzan, zientziak edo letrak.
irakasle guztiok gela bat bakarra genuen. Han sartzen ginen, orduan nahi eta nahi ez elkarrizketa sortze zen, eta... Gosariak edo hamaiketakoak benetan biltzeko eta elkarren artean goxatzeko ordua zela. Ordu erdi hoi ibiltzen gendun hango gauzaz eta gure gauzetaz hitz egiteko, komentatzeko, zailtasunai aurre nola egin ikusteko, zeren apunteke prestatzia ere lan neketza zan eta orduk sartzu genitun. Ni gutxienez, ordu gehiena ordun sartu ditut klasek prestatzen. Gure buruz bezala zen ikastola hori aurrera ateratzea eta lanorduak ez zuen ezer kontatzen. Irakasleen arteko giroa aparta zan. Norbait beti arduratzen zen kafeak hartzeaz, beste batzek magdalenak edo bolloak edo zerbait jateko, batek prestatzen besteentzat eta horrela. Eta aldiz gaur egun dauzkagu bi kafe makina eta askotan makinara zuzenean joan, kafe hartu eta mintegira joaten gera. Eta dakizu zenek ekarrizun ikastola lehenengo kafe makina. Iñaki Mujika irakasleak. Eta ondoren, bere soziadean kuku elkartean, irakasleontzat sukaldaritza ikastaroak antolatu zituen urtetan. Gustatzen zitzaizkionari, saltxak eta maltxak. Gaur egun batxilergoan aukera askozaz zabalagoa da, asignatura aldetik. Garai hartan, erabat teorikoa zala, bai klasea emateko modua eta bai ikasketa. Eta baita ere teoria gutxigo eta praktika gehiago, gero eta gehiago sartzen ari da. Eta gaur egun berriz ikasleek aritzean ikasten dute, praktikoagoa da klasea. Tarretoa zen, selektibidadea hauek nola burutuko hue. Oda, dine euskeraz eman du eta. Igualatzen naiz, ez zuen taldeak eta lortu zuela, konparaketa bat egin genuen, noski, eta eskolapio mailan edo hobeto. Baldintzarik onenak ez zeudela, baina hala eta guztiz ere, ikasleak bere merituaz eta irakasleak egin zuten lanaren ondorioz, emaitza oso onak eman zituela txabola haiek. Jute ginen, egunero txorixoa moztu, txorixoa hartu eta ikastolara zertarako, egiteko bokadiluak, diru ateratzeko, ikasbidaia egiteko. Gure eguzki hartu beharrakin Ainoa erabat errezala, baina erabat. Txorixo asko, baina bidaia ere oso ona. Eta nolabait izan zala agur bidai bat, eta... Aritu ginala lehenengo aldiz talde bezala. Konbibentzia hainbeste egunetan, egia esan, gauza askotarako ematen zuen, Orduan hasi ginen ezagutzen, gurekin 3 urtetatik egondako neskak nolakoak ziren, ze karakterra zuten eta ze majak ziren, neurri batean, ez da? Hasiera nobedadea, kriston eskapilakin, gero, errealitatea. Gogoan dut Fermin ordun egin itxani negozio gizona. Dirurik ez da zurine azaltzera gonbidatu nahi. Niri dirua eskatu, zurine gonbidatu, ederki pasa, ona etorri eta dirua bueltatzeko zai. Ta lira goiti bera zetorrela, gerozta gutxiago irabazinean nik prestamoarrekin. Betidanik txiki-txikitatik ezagutzen ginen mutil eta nesken arteko harreman hori, behar bada ez ginen intimoak egin, baina gure distantziak mantenduz, baina hala ere kapazak ginen maitasun puntu hori eta azaltzeko, ez? 1980 urtean, Laskorain ikastolak Tolosan eginiko lehendabiziko kilometroak festa antolatu zuen. Hain zuzen ere, urte berean gure ikastolako ibilbidea amaitu egin zen. Hasieran bezala, egitasmo herrikoiaren lema gidatzerakoan protagonista nagusia Josetxo Uria izan zen. Dana nahi honek ondo prestatuta. Hortako iten dituen bilera asko. Ia egunero, Kilometroak izan zen nire etxen revoluzio bat. Nire aitak denak implikatu zituen, nire ama, nire bi aizpa zarrenak. Aurreko urtean Gabi nire anai txikia eramantzun Durangoran nola antolatzen zen da inspiratzeko. Ikuste ditut morrozko batzuk. Purua errez, guzu gorri jarri, eta paso ematen ziren autobusei eta trato eta hola.
goatzen naiz, lan asko egin behar izan genula kilometrotan. Hemen puro dun mutil morrozkoik ez die behar. Hemen behar den neska finak eta alaitzuk eta parrez iten duena. Eta guri tokatu zitzaigun tabernan egotea, tabernan egotean, eta hortan moldatze ginen. Eta gero baita ere zenbait puestotan kobratzen ere aitu ginen. 100 erdin agortu zen edaria, agortu zen janaria, ogeia, dena, eta orduan izan zen ezustekoa erabat eta oso ona jende pila bat hurbildu zalako. Boltsilun zemarkien gauzak eta diru, haike gastatu. Urrengo eguna kanpa ura garbitzen. Kilometro bakoitzeko eraikuntza bat egintzan, 80 ezkeroztik egintzan Usabalgo lehenengo eraikuntza. 88 eta gero egintzan batxiergokoa. Eta orain hemen daukagu Sakramentinotako eraikuntza berria. Kilometro hauek ordaintzen lagunduko digutena. Garai batetik faltaianak, por ejemplo, hori unkigarri izan da netzako, ez? Naiz eta igual urte askotan ez erlazioa euki, gero enteatzeiz, hau hildek eta. Hemen falta zaizkigu batzuk. Eta hori ez da lege naturala, baina gogoan ditudala. Gure kutxunak. Falta dela zurine uria. Simpatika, oso simpatika. Eta are egiten zon, musue beti apaina eukitzen zon, apaineo behintzat, eta beti irri parrez dagoela. Ikastola niretzat, nik esango nuke, irakaskuntzan izandako lehenengo ariketa eta jarduna, eta alde horretatik ilusia hondikin hartuta. Nire bihotzean gordetzen dut nire bizitzako aro oso garrantzitsu bat. Euskaraz bizitzea lehen esten delako. Ingota behin onartu behar zaiona eta eskertu behar zaiona ikastolari da, hain zuzen ere, hizkuntza eta kultura bat helarazi dizula, eta helarazi dizula oso hasierako urtetan oso modu zailean eta benetan autu arriskutsua zen garai batean. Eta ikastola guk inauguratu gendula. Netzako da oso orgullo, handia. Ikastolak aintzindari izan da neurrian, ikastolak eredu desberdinak hartu ditu. Tokatu zaio aldatzea eredu pedagogikoak. Ikastolak euskaldun izaten lagunduko dielako eta eskola bezala ere maila oso ona duela uste dudalako. Irakasleen perfila ere oso desberdina izan danez, horrek ere transmititu dula emaitza bezala oreka bat. Denetarik ikusi dugu, denetarik, edo ia denetarik ikusi dugu ikastolan irakasle aldetik. Eta horrek azkenean ematen dizu aukera esateko, munduan zer dago, hauxe guztia. Baloren sailkapenean zein balore dagoen zen mailatan, eta nik uste ikastolak hortan lan handia egin dula, eta gaur egun elkartasunerako eta besteekiko onarpenerako bereziki daukala sensibilidade berezi bat. Horre guztiak aberastasuna eman dio nik uste ikastolari eta aberastasuna eman digu guztioi, han ikasi dugun guztioi. Asko maite ditudan lagunak, eta batzuek nik esango nuke nire bizitzan erreferentzi izan direnak ere bai. Ikastola ez da izan nire ikuspegitik gizarte eremu jakin baten bioproduziorako tresna, baizik eta mundua esaten duanean gure herria ulertzeko bide bat. Ikusita beste eskoletan ere euskara ematen duela, nik uste dut sentimentu bat euki behar duela, baina ikastola ematen duenak. Eta sentimentu ez da galduko nik uste dut. Herriko dinamikari lotuko gatzaizkio hortan nik uste dut oso ondo laburbiltzen dela ikastolaren funtzioa. Herrian zer dagoen hori ezagutzeko aukera eman digu ikastolak eta hori ulertzeko aukera eman digu ikastolak. Ez nago hain ziur beste hainbat eskolatan hori lortu den. Ikastolaren etorkizuna nahiko argia ikusten dut, itxaropentsua. Oso ona ikusten dio, osasuntsua oso. Helburua euskerazko hezkuntza integrala lortzea izan behar du. Harrotasunez begiratu ohi zaion komunitate bat dalako eta ez harropuzkeriz. Bide honetik dijoala
mantentzen baldin badegu orain arte izan dugun kalitatea. Gure gurasoen garaietan ikastola aurrera atera bazan, gaur egun ere krisia gaindituko dugu eta aurrera jarraituko dute ikastolak. Eta pentsatzen dut gaurko egunean ere ikastolak jarraitu nahi baldin badu bide horretatik, ez olako gauzak, baina bai mota honetako gauzak egin behar dituela baita ere mantentzeko ilusio hori, kreatibitate hori eta indar hori, ez da? Ikastolak oroar elukela inoiz utzi beharko berrikuntzarako joera hori. Berrikuntzarako eta askotan, arriskurako joera hori. Arriskuak ere hartu behar direlako askotan arlo pedagogikoan ere. Jakin behar dugu bita bi lau dirala baino, zer dan euskeraz ez dakit hori oso hitzak espeziala dira, la honestidad, la sinceridad, el respeto, balore horiek danak nik uste oso importante dirala. Hombre, nik uste dut egunen batean gauzak normalizatu egingo dirala o normalizatu egin beharko luketela, eta orduan hezkuntzan ikastolak Euskal Herrian lehenengo papera eduki beharko lukete. Leheno etxe ondiruikan, oin baino askoz ere gutxiago, eta gauzak egiten zian, orduan ez dut uste jendiak utxe ingo dunikan edo utziko dunikan ikastola eroitzen, diru kontuak dialata. Jendea daukan borondatea, jendea daukan adorea, ausardia, zailtasun guztiak gainditzeko, nik ikusten dut oso osasuntsu. Aldekoak, azpiegitura eta proiektu pedagogiko sendoak. Zueko ratzian zaudetela, nahi kristen ilusio egiten ditez. Eta kontrako, hezkuntza administrazioaren jarrera. Jarrera ezkorra eta murritzailea. Eta ahaztu gabe, bere herriaren dinamika zein den. Eta bere herriak zer eskatzen duen une bakoitzean, une historiko bakoitzean bere herriak zer eskatzen duen, eta horri zerbitzu eman behar dio azkenean ikastolak. Nik pentsatzen dut oinarri trinkoak badituela herri honek, eta pentsatzen dut herri honek ikastolaren helburuekin bat egiten duela, eta orduan gauzak ondo joango direla. Lasai, gure ikastolaren etorkizuna bermatuta dago. Listo, ez? Ezin dutela gehioin. Agur esateko ordua iritsi da. Gogoratu, guregatik eta ikastolaren ibilbidea posible egin dutenengatik ari gerala. Gora gu eta gutarrak. Eta zero be, seriotasun alde batera utzi eta iripar batekin bukatzea baino. Ikusi, ze piura, ne amak ikusiko banindu, medezereda. Hankasartzeak, trikimailuak, bitxikeriak, sartu txomin. Agur. Sexu gutxietezan. Txorixotaz, bupetako honean. Andereño Maria Doloresek esplikatu zigun dena, eta hor txokatuta. Grabatzen zaude? Gorra eso. Ez dibujoik, ez demostrazioik, eta ez ezer. Txotxolas, ohitura esateko txotxolas. Orduan, ez bade hori egiten, ez dugu aurrek izango, ez da? Ez dago peli horrek, hori ingabe ez dago aurrek. Nire preokupazio guztia izan. Txotxolas. Baina ez, nik ustegu oso berandu hasi gila ligatzen, eta ez, frantzesetan precisamente ez, Dobre txotxolas zeate. Mande, no me entero. Nahi bai, baina nahi zer. Hortan, zero ezkerrea. Ni zer naiz ba, zer esateko. Oi, bai. Me pones en cada compromiso, Pablo? Porque sí. Matematika askarrekoa ez batuk esate hoen bezala, que era casi como una torturadora. Noizen behin bere semea Iñaki nire, noizen behin astindu behar bat gure aurrian emanda bada. Nei ez zitzaidan txepa jotzen. Mertxe Zeberio izango zen, eta zuzun, lehenengo agotza eta bigarrengo agotza. Eta Iñaki Martí jaleatu eta hirugarrengo agotza.
Ez dakit, ez da, zeonik, baina bueno. Luisitok edo zeinek, baino deitzen zioten Moskardoia. Eta bere alaxe izen goitia jarri zaiona, Berrobi. Eta zene jarri zion izen goitia, gure Jesus Mari Garikano. Oroimena dakat nola uriatarrak ekarri zuten, eragutsi ziguten kanta bat nola zan. Belardia kanta. Kantuz lorea, la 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 la, ezakit letra, la la. Hori, batzen naiz. Gure Pablo de Andaluze ere esageratzen zuenean, bere behastei usten de Pablo zegoela erdibide hartan. Orduan, puzkarrak botatzea, etzan delitu, disimulatuta gelditzen zan. Jantxe goia, aldeintzak hemen di bestela eman goiat. Hor gauza asko moztu berko dituzue. Tan marisoltzeola, ez dakit, orduan ja gari hartan emeteriokiko afer hortan hasi zan, baina, bueno, hori izan nuen aldaketa, ez? Marisolekin elkartu zaneko, ozea. Hor, gure generaziotzako bintzat, sorpresia ez honen. Beste gure gurasoentzako ez tekia, ze izango dute guen, baina. Alderetxen, ez zuen oso ondo sentatu, bat ez ere nire amari. Okerrago bat zeuden, Kerere por culo. Hoi harra izan den. Hoi izan nuen, emeterion askatasuna nola betxeko demostrazio ezan, baina, bueno, harrek zartako amantzin mai gainen eta esan zit, honean iritsi gatzuk. Eta hori netzako admirableak. Lo tenemos superado. Superado. Biribiri tipo oso urduria izan da beti eta urduria zan. Bueno, a ver, venga. Baina era berean, tipo zintzoa, goitiberakoa, transmititzen zuna benetan gizontasuna eta osotasuna. Guk ikastolako lehenengo pausoak eman genituen, eta harro gaude horretaz. Eta orain berriz, ikastolan dauden neskamutikoen guraso bilakatu gara. Eta ikastola on bat egitea lortu dugula uste dut guztion artean.